Egunon, Maialen! Egunon, Mikel, txemuz! Ze lan zema gauza prestatu dituzun. Zoxe, bai. Zer da gehienak kostatzen dena prestatzea? Guk egitza. Hori hona da. Etorri Maialen hitz egingo dio pixka bat. Oso ondo. Zego, xua zeu saia dakaronek. Hemen txexeri gara eta lehenabiziko gauza ikusten duana, rugbiko baloi bat. Bai. Rugbizale altzea. Asko. Zuri bilitakoa zea? Bai, umetan ibilitakoa. Dagoan, ostalaritzan lanean. Hoi da. Zu beti ostalaritzan lan egin duzu? Bai. Beti. Beti. Ta zen naizun, zerbait zurea? Bai, azkenen ez, bakoitzak daukeun helmuga o helburu hori izaten da. Zoze zurea irik eta pixat gehiago mimatu. Eta sukaldaritza do ikasi duzu do? Ez. Kuidao, eta nola ikasi duzu ba? Lanen. Kanpora doiontza lan egitea edo... Inglaterran egon naiz 5 urte. Inglaterran 5 urte? Handik zerbait ekarri duzu kukuarrira? Lan itxeko modu. Orduan kukuarri jatetxean Maialenek zer eskaintzen du? Betiko jana. Osagaiak dira? Porrue, zanahoria tipula. Tipula? Hoi da nahi jendeu lehenengo sukalatu. Bai. Gero haragi gehitzen dio. Bai. Gatz pixka zuzendu. Tomatea bota. Eta ja bukatzen nahi danen iten, hojadre barrun sartu, arrautzakin margotu eta labean. Kuidao. Bueno, eta orain Maialen hau jaldrea da. Hoi da, baino jaldre hartuko dugu, bizat ingo ditu. Vale. Nik akutxu gizut bat nolain, nakio beste azuk ingo zu. Perfecto, oso ongi Maialen. Pixat hartuko dugu, Bai. holaxe jarri, gazta pixat. Eta pixkat. Eta baina montajean, eskinatik hartu, triangelua bezala egin. Txur, hementxe. Hementxe botako du gazta pixkot. Eta guen, ara. Oain gora, hoi da. Pixka pegatzeko. Bueno. Oso ongi. Venga. Ba, listo. Listo. Ui. Bero dare, Bai, bero batzeok. Ui, bero badao, bai. Errebe, Hau nik egindakoa da. Bai, ikusten dut. Itxurak emateo. Haizte, ona. Erra da, Maialen. Boa, Maialen mila esker eutxorreri zorte hon, eta ikusiko gara Maialen. Eskarrik asko. Azeu saia dakaronek. Aupa, Maialen! Kukuarri tabernak lortu du nire kalitatezko seioa. Hora, Kukuarri! Hora, Maialen! Kukuarri tabernako pintxo zoragarria. Oso nazeok, cuidao. Lanen ibiltzeko indarra behar duk. Venga, maten dit. Oska? Egunon. Ai, bale. Ez lotxatu egin alasai. Kukuarri tontorretik, kukuarri tabernara, marra zuzen bat marrazten badugu, zenbat kilometro daude. Hau duk seno, koseno, tangente, 27, B, 51 edo hori konzentrazioa oso ongi. Eta ze, 56,30 kilometro. Ante la duda, B. Ante la duda ikzan, A, oso ongi. A, esangoet. Zuk 27, eta zuk 51. Ea lortzen duzun, 4. eta 5. ozka. Hau gaindik konzentratuta dago, zu lasai egon. Hala, xeduk 27, fenomeno, asmatu dek! 27. 27, nola kalkulatu duzu? Buruz. Buruz. 27 kilometro! Probatu, venga, probatu hartu. Denontzako, oso ongi. Oso naldo. Ez dugu kobratuko, hemen txutziko dugu. Telebista bezala. Ez da telebistan, hau ez da telebistarako. Da una plataforma. Play Flow elizegi. Kukuarri jatetxea nola dago apainduta. Errugbiarekin zerrikusia duten objektuekin, alpinismoarekin lotutako objektuekin, eta ze mineralekin eta harriekin. Nola dago apainduta kukuarri. Errugbiarekin lotuta. Alpinismoa. Zuk uste zu baietz, alpinismo esan duzu. Hori da. Ba ez da hori. Zan errugbiarekin lotutako. Bai, ala dela! Ai, Jesus! Ai, tonto esan dit, Jesus! Kuidao, bez? Boa izan du, Beitu, zuretzat pintxoa. Herri guztik esautzen di. Bai, bio, kuidao, zuk hartu inaizu, ni galdera egin gabe. Aber hartu? Kuidao. Ze santen diazu. Beitu ze galdera hona den. Pintxo hau egin duen tabernak mendi tontor baten izena du. Arauntza, aizkorri, kukuarri! Zuk zein esango zenuke? Aizkorri. Aizkorri esango zenuke. Aizkorri. Ala. Baizkorri ez da. Kukuarri. Kukuarri da! Ala. Kukuarri. Ai, txoin. Utzi. Tengo batean izango da ez. Pintxoa probatzen ari da. Lasai utzi.